talde. Bigarren atala da, 2008ko abenduaren 16an izan zen luzokoa, 2017ko apirilaren 8an Baionakoa marratzen da. Hor iristeko 2008tik emanako pausua. 2008ko urriaren 20an eta jarduera armako utzi zuen, horra iristeko konpromiso batzuk zituzten nazioarteko bitartekari batzuen bitartuaz. Gero, nortegien hitzik edo, gauzatzen adostuta zituzten, Euskal Burukoak, eta armagatzaren aipatzen zen, eta aztertzeko eta adosteko. Ja, ordutik ez da, bazauka armagatzeko asmoa. Baina, Madrid etzen eskema horretan sartzen, kontuan hartu behar da, Aiete eta hilabekera, Espainian etezkundean izan ziren, PSOE bat zuten, PP sartu zen, eta PP etzen sartu eskema horretan. Hori duzita, 2008ko udazkenean, Parisi eskaintza bat egin zionetak, Hollanda zegoen, aietzetik, elkarrezketa azteko, aieteko bigarren munduan, nolabait interpretatzen dira Frantzia eta Espainia, eta hori oso importante izan ere, Ipar Euskal Herrikoak ere nolabait interpelatuta deituta sentitu ziren horrekin. Beti izaten da, aieteko lego puntua bete da, eta jardura horrekin gozteko eskaera. Baina, bigarren oso importante izan zen Kofi Annanek, Jerry Almazi, Jonathan Powell eta bai, Frantzia eta Espainiari eskatu zioten jardura horretua utziko horretak elkarrezketan azteko.